Kaixo guztioi! Egunon guztioi, ni Miriam naiz eta gaur Arrapasankeri buruz hitz egingo dugu. Festival bat? Pelutxe bat? Ez. Beno, eta orduan zer da Arrapazank? Arrapazank Euskara Elkarteen Federazioarekin batera antolatutako ekimena da. Euskara sustatzeko ekintza planean ezarritako helburuak hizkuntza jakuntza, erabilera eta elikadura oinarritzat hartzen dituena. Baina zer gehiago da? Zertarako balio du eta... Beno, ezagutu beharko ditugu pertsonen ikuspuntua, ez da? A ber. 2006an irabazlea izan zen, zenbait gauza kontatuko dizkizue. Esperientzia oso ona izan da, eta jende berria itzela bidean, eta oso esperientzia ona izan da. Kaixo. Opa, gu mai eta mai gara, eta autoka,